hemen dugu gurekin Iratxe Arriola, IEko Bilduko zinegotzia, 31 urte ditu, eta aste honetatik aurrera Busturialdeko Ur Partzuergoko presidente ere izango da. Aste honetan izan baita Partzuergoko asambleak edo aukeratua. Egunon Iratxe? Egunon. Presidente hartu behar dituzu, eta azalduko diguzu apur bat hautaketa prozesua zelan eman den? Bai, zuk esanako moduan hautaketa prozesua astelehenean izan zen, asamblearen eraketa egun hori, eta egun horretan bildukinen 15 herrietako ordezkariak, Busturialdeko Ur Partzuergoan 15 herri dagoz sartu da, gehienak biztanlegoaren aldetik herri txikiak dira, eta 12.000 biztanletik gora duen herri bakarra Gernika da. Horregatik Gernikak hiru ordezkari ditu. Orduan, herrietako ordezkari ez gain, egon zen Ur Agentziako ordezkaria, Eusko Jaurlaritzakoa, eta gero Diputazioko ordezkari bat, ez? Eta hola, eskualdean, hauteskundeetan Bildu izan zen indar nagusia, horregatik tokatu izan zaigu guri lehendakaritza, ez? Baina, gure asmoa beti izan da alderdi politiko guztiak ordezkatuta egotea erabaki organoetan, eta horregatik eskaini genion exekutiborako lehendakari ordetza EAJ edo PNV-ri. Eta era berean, eskuinaldeko eta herritarren eskuin eta ezkerraldeko ordezkariak daudenez exekutibako parte izan behar direnez, eskaini genion alde bakoitza independiente bati. Hola, guztiok egongo ginen ordezkatuta. EAJ-ak edo PNV-ek ez zuen onartu gure proposamena, eta orduan lehendakari ordetza Armenduk hartu du, independenteak, ibarremenduak, eta Murueta, errekaren bazter batekoa, geratu da, independente geratu dira exekutibatik kanpo edo modu baten edo besten, ez? Edozein kasutan, gure asmoa asamblearekin intergehiago ematea da, eta orduan asambleak orain arte urtean bitan egin izan dira, hemendik aurrera sarriago egingo dira, behar bada hilabetero bat, edo pentsatuko dugu maiztasuna hori ez daukagu erabakita, baina bai bada asmoa erabakiak erabaki potentziakoa asambleetan hartzea, ez? Eta horrela, nik uste dugu demokratikoago edo izango dela, ez? Eta baita ere, parte hartzaileago, hori da, gutxi gora bera, erabaki organoetarako dagoen planteamendua, ez? Daukago asamblea eta gero exekutiba. Baina, orain arte ez da pisu gehien exekutiboak zenduen, gure asmoa da baita ere, pisua asamblea Eta hemendik aurrera zeintzuk izango dira zuen erronkak, zer kudeaketa eredu bultzatuko duzuen? Hor, gure planteamendua da, kudeaketa ereduan ematea olako sakoneko aldaketa bat, aldaketa integral bat, eta horretarako benetan behar duguna da diagnostiko bat, baina diagnostiko erreal bat. Gaur egunean ez dakigu ur baliabideak zegoeratan dauden, naiz eta badakigu kalitatea ona dela, baina ez dakigu akuiferoak zeratan dauden, eta horrelako kontuak aztertu behar dira, eta horrez gain, baita diagnostiko horretan sartu behar da nolako kudeaketa egon den arte, eta ekonomikoki denetan Partzuergoa nola dagoen. Zezan gauza asko esaten dira, ez? Partzuergoaren egoera ekonomikoa dela, bestea dela, ez dakizer, jakin behar duguna da, egoera ekonomikoa zein den, eta nola heldu den egoera horretara. Orduan, horretarako, balen, auditoria integral bat eskatuko dugu, eta datuak eskuan ditugula hartuko ditugu erabakiak. Gure kudeaketa eredua da, tokikotik abiatzea, eskualdea bera, eskualdeak bera zibaiago bat osatzen dau, ura bertan dago, orduan, zentzuzkoena eta logikoena hurbiletik kudeatzea da, eta horretan zeratuko gara. Bale, eskerrik asko Iratxe gurekin egoteagatik, animo, eta horren arte. Eskerrik asko,